Gaurko batzar honetan aho batez onartzen da eta botazioa eginaz onartzen da hautagai Eusko Alderdi Jeltzaleko Foru Aldundirako, Gipuzkoako Foru Aldundirako hautagai bezala Markel Olano Arrese. Nere hitzaldian 3 kontzeptu nagusi erabiliko ditut. Lehenengoa, kudeaketa ikuspegitik eraginkortasuna eta zorroztasuna. Gu gizarte solidarioa gera, elkartasuna bultzatzen dugu, baina nik oso garbi daukat aberastasuna benetan eta egiaz eta ikuspegi sozial batetik behartan bezala banatzeko ezinbesteko dela aberastasun hori aurretik sortzea. Eta horretarako gu daukagu kultura bat, eta gu daukagu sare ekonomiko bat, eta horri eutsi beharra daukagu. Eta arlo horretan, nire ustez behintzat, momentu honetan egin beharrako apustua ezagutzan, zientzia eta teknologian inbertitu beharra daukagu, inbertitzen jarraitu beharra daukagu, Gipuzkoan hor gure inguruan puntan gabiltza, eta apustu horrekin jarraitu beharra daukagu. Bigarren arloa, ikuspegi politikotik gure herriaren defensa. Aurrean daukaguna garbi dago. PP eta PSOEen arteko frente badaukagu, gure herria autonomi huts bihurtu nahi duena, hori da operazio politikoa, eta horri aurre egin behar daukagu. Eta ikuspegi hortan nik esango nuke, baita ere ateak zabalik mantendu behar ditugula, gainentzeko alderdi abertzaleekin elkarlan espazio bat lantzeko eta konpartitzeko. Bistan da, hori egin ahal izango dugula bakarrik, oinarri etiko lima daukagu, guztiok biolentziari aurre egiten diona. Guretzako bintzat buke insignia izan dena legislatura honetan, hemendik aurrera izango dena. Eta da, hiritarrengana gerturatzea eta hiritarrei ematea posibilitateak herri politiketan parte hartzeko eta gertutasun hori mantentzeko. Hori, gaina horri eman behar zaio bide praktiko bat eta bide eraginkor bat, eta hori izan da, guk orain hartu dugun ardura eta hemendik aurrera ere hartuko dugun ardura. Eskerrik asko guztioi eta gora Euskadi askatuta!